bere ziurtasun gabezia suminez adierazten duen austriar bibotedun eszentrikoa. Adenoid Hinkel edo Adolf Hitler, patetikoa ala beldurgarria, segun eta zertan pentsatzen dugun. Chaplinen Diktadore handia filmeko parodian edo benetako pertsonaia historikoan. Bada, orain historialariek baino gehiago mendakiten batzuek zera diote. Kontatu diguten historia ofiziala pelikula bat besterik ez dela. Eta ez errealitatea. Nazismoa dela, frankismoa dela eta bar. Milei presidenteak ziurtasun gabezia suminez adierazten duen argentinar patiladun eszentrikoak zera dio. Bere nazioko azken diktadura militarrean ez direla 30.000 lagun desagertu. PPek eta Voxek diote memoria historikoaren legea indargabetu behar dela. Eta UPNek dio, bando nazionaleko hildakoak gerra zibileko biktima gisa aitortu behar ditugula orain. Patetikoak dira eta beldurgarriak ere bai. Kaixo, ongi etorriak Aterpe saiora. Gaurkoan bi gonbidatu berezi ditugu hitz egiteko memoria historikoaren negazionismoaren inguruan. Azkenaldian ikusten ari garen joera bat asko kezkatzen gaituena, eta horretarako Aitor Garjon ekarri dugu, ikerlaria, eta Laura Perez, abokatu ohia, eta orain momentu honetan irakaslea, ongi etorriak. Hasteko, nik saio hau prestatzen ari nintzenean, bueltak eman nizkionez, nola heldu gaiari, eta egia da nik badudala beti gai honen inguruan galdera bat burura etortzen zaidana, eta bada momentu honetan daukagun desinformazioarekin eta batez ere sare sozialetan ikusi ditugunez, filtro hauen ustearekin batera, nola edatzen diren negazionismo ezberdin asko eta memoria historikoaren inguruan hor badago zenbateraino ideologiak eragiten dionez. Orduan, nik jakin nahiko nuke, zuek pentsatzen duzuen, egin batean ez ote den ez jakintasuna edo gehiago hori nahi kontu bat, jendeak nahi duela negazionismo hori ideologiarekin batu eta bere kausarako erabili. Ez jakintasuna, ala nahita egiten den zerbait. Idea badagoela botere publikoen aldetik, ez? Nolabaiteko omerta bat egon dela frankismoarekiko, eta hori dela eta hor dugu 1977 urteko amnistiaren legea, nun frankista guztiak borreroak indultatu zituen, eta horren ondoren, ez dakitzen bat urte luze itxaron behar izan genuen lehenengo memoria historikoaren legea indarrean hasteko, ez? Eta nik uste dut ez jakintasuna badela botere publikoetatik sustatutako isiltasun edo amnesia baten ondorio. Eta noski, kontuan hartzen baldin badugu, estatu kolpe baten ondorioz boterera iritsitako horiek ez zutela boterea utzi, ez? Azken batean zuk horren inguruan, transizioaren inguruan asko gehiago jakingo duzu, ez? Nola egiturak mantendu ziren, etzen haustura demokratikorik egon, eta hor diraute botere judiziala, botere ekonomikoa, politikoa, eta esan genezake oinorde ideologiko ez gain, oinorde biologikoak ere badirela, ez? Bai. Nik aurrekoan, orain banabil ikertzen sumario militarren inguruan, eta irakurtzen nuen adibide bat, orain burura etorri zait esan duzunarekin, Andaluzian ez dut gogoratzen epailearen izena, baina nola 1940an epaile batek hartu zuen postua militarra, noski, epaiketa militarrak, sinatzen zituen heriotza zigorrak, eta nola epaile hori gero 1985an hil egin zen, eta Tribunal Supremoko epaia zen. Eta burura etorri zitzaidan, askotan esaten dugula hau, ez dakit, ni memoria elkarte batekoa naiz eta esaten dugula, baina eske hor dituzu datuak ikusteko, ez zela aldaketarik egon. Bai, baliteke, esan duzuenaren arabera, jasotzen ditugula, mundu politikoan frankismo eta gero sortu zenaren naziak, orain jasotzen ditugula, eta botere publikoak zentzu horretan direla hainbatean konplizeak, eta gero jendeak jasotzen duen informazioa bada ez jakintasuna, eta horregatik igual gaur egun zabaltzen da inbeste diskurtso hau,
Eta zure kasuan bereziki, Laura, nik jakin nahiko nuke, ea hau ere irakasle moduan nabaritzen duzun klaseetan, ez? Edo ikusten duzuen, hori, historiak igual indarra galdu duela hezkuntzan. Berez, bai, hezkuntzan eman diren lege reformek sustatu dute pentsamendua kritikoa bultzatzen duten irakasgaien baztertze hori, ez? Eta tartean historia, eta historia honez jada ez da ikasgai tronkala, askoz ordu gutxiago ematen dira, beraz gutxiago sakondu daiteke edukietan, eta gero hori antzematen da ikasleengan ez dakitela edo ez dakitela jakin beharrekoa, eta nik eskatzen hauena bereziki da, nola eskatu diezaiekegu egun empatia izan dezaten munduan zehar gertatzen dien beste sarraskien aurrean edo gazaren sarraskiaren aurrean, haien birramonei, birraitonei gertatutakoa kontatu ez duen bazaie edo berez beste alde batera begiratzen erakutsi badiegu. Eta gizarte amnesiko batean asko errazagoa da gezurra eta mezu negazionistak edatzea. Horregatik erakutsi behar diegu batetik historia, ez? Eta mezu horiek kolokan jar ditzaten. Bai, oso erosoa da, ez? Gainera, egungo gizartean mezuak oso azkarrak direla, eta ez, segundo batzuetakoak eta bar, oso erosoa da zure sofan geratzea, ez, eta kolokan ez jartzea, horrez jakitasunarena ere batzutan. Egun nik uste gizarte horrek ematen dizula aukera ere ikusteko benetan zer dagoen edo gai horretan sakontzen, ez? Palestinaren inguruan ikus dezakegu. Bai, ekarri duzu dio gogora Palestinaren kasua, ez? Aipatu duzu Gaza, zuk ere orain Palestina, eta nik uste dut hor gertatzen dela paradogikoa den gauza bat, ez, argi eta garbi. Beraiek ze amnesia izan duten, beraiei gertatutakoaren inguruan, judutarrei gertatutakoaren inguruan, eta nola hori erabat ahaztuta, beraiek egin duten beraien sarraskia palestindarrekin. Hori ere bada nola baiteko edo jorratzen ari garen gaiarekin zerikusia duen zerbait, ez? Igual muturrera eraman da, baino iruditzen zait ongi ekarrita dagoela gaientara. Horregatik da garrantzitsua historia irakastea, ez? Azken batean, historiak erakusten digu iraganean gertatutakoa, orain ulertzeko, baino gero etorkizunean ez errepikatzeko. Eta gero eta gutxiago eskaintzen da hortan sakondu ahal izatea, eta orain are larriagoa iruditzen zait Nafarroan gobernuak duela gutxi ezarri duen agindu foral baten ondorioz geografia eta historia ingelesez eman beharko da pai programaren barruan, eta ez diren esertaz enteratzen, ez? Gutxi sakontzeaz gain gainera ingelesez. Hor badugu nolabaiteko arazo bat, ez? Bai, nik bat egiten duzurekin, esaten duzunean, ez? Memoria ariketa egiteak ez dela, batzera begiratzea dela, baina etorkizunera begiratzea dela ere. Eta ikustea, orain dela 80 urte zeudela emakume batzuk fasismoaren aurka borrokatzen zutenak, eta egun hori egin daitekela, eta nik uste interesa dagoela ere horrekin apurtzeko, eta orduan horregatik izan daiteke negazionismoaren. Erreferente horiek guztiak ukatu dizkigut, eta gero gainera botereari ez zaio interesatzen gertatutakoa, gertakarien kausak eta ondorioak uler ditzagun, zergatik zen, nola onartuko genuke bestela, Frankok izendatutako erregearen oinordea hor jarraitzea, nola onartuko genuke aurreko gunean, joan omen ziren, Auschwitzera, liberazioaren inguruan hitz egitera, baina judutarrez eta juduen kontra egindako sarraskiaz hitz egiten da, ez da ordea hitz egiten, anarkista, komunista, errepublikarrak bertan ere egon zirela. Edo monarkiak berak estatu kolpearen sustapenean izan zuen eskuartze ezinbestekoa. Horri buruz ez zaigu mintzatzen. Orduan, bada egi erdiak, hau da gezurrak, eta revisionismo erabat sustatua, boteretik, historia eta oraina uler dezagun. Sustatuta eta orain zabalduta sare sozialen bidez, bider
ez dakitzen bat mila, ez da? Hori nola ikusten duzue? Iruditzen zaizue sare sozialek diskurtso hori zabaldu dutela, edo ikusgarritasun edo ikusmen gehiago ematen diogula eta iruditzen zaigula zabaltzen ari dela ariketa gehiago? Hombre, lehen esaten genuen egiturak aldatu ez direnean eta botere ekonomikoa berbera izaten jarraitzen baldin badu, botere ekonomikoak ditu Davideak bere menpe, botere ekonomikoak ditu bere alde eta bere mesede baliatzeko tresnak, ez? Eta tartean sare sozialak daude. Ez da kasualidadea youtuber eta streamer eta hauek gehienak eskuin muturrekoak izatea, sustatu egite dituzte eta nik uste horren ondorio ere badela, ez? Ez dela benetan esku hartzerik egin nahi eta hortan dirautela, ez? Bere mezuak zabaltzen, eta batez ere agian horri aurre egin zaion unean erreakzio moduko bat sortu dela, ez? Azken urteetan agian bazirudien zirrikitu edo arrakala bat zegoela aurreko guztiarekin hausteko behingoz eta bapatean berriz berpiztu dira inoiz joan ez diren indarroiek. Iruditzen zait. Bai, eta nik bere honen inguruan hausnartzen dudanean, negazionismoaren inguruan uste dut ez dela zerbait berria. Osea, Gernika bombardatu zutenean, hurrengo egunean ja esaten zuten gorriek izan zirela, osea, nik uste dut izan dela beti tresna bat, ere ez, kapitalismoa edo beti izan du fasismoa eta izan ditu bere indar politikoak eta izan ditula ere bere lanabesak eta estaltzeko eta desbideratzeko arreta eta, bueno, nik uste egun hau erraldoiagoa egiten dela sare sozialekin eta. Bai, erraldoiagoa eta nik esango nuke ere bai deigarriagoa, zeren adibidez kasu horretan egia da ez zegoela hainbeste aukerarik kontrastatzeko, ez da? Eta gaur egun badugu, baino aldi berean eskuin muturrak erabiltzen ditu tresna horiek baita ere kontraofentsiba bat egiteko eta buloak zabaltzeko, ez? Eta zentzu horretan ere mundu globalizatu batean ikusten ari garena da nola joera internazional asko etortzen diren ere Euskal Herrira eta hemen kopiatzen ditugula, ez? Estatu mailan, orain Voxen gorakadarekin, ja daramatzagu urte batzuk, baino okerragoa da beste toki batzuetan, ez? Italian Melonirekin, azkenean geroz eta disimulo gutxiago du keinuak egiten dizkionean fasismo italiarrari. Orain berriki programaren hasieran aipatu dugun bezala, Mileik ukatu du 30.000 desagertu egon zirela Argentinan. Joera hauek azkenean egiten dutena da, normaltasun bat ematen diote eskuin muturraren diskurtso honi eta batzutan ez dakizu ze puntutaraino ezberdintzen diren memeak, egia, gezurra, buloak, albisteak, dena zaku berdinean sartzen dugu eta nola kontrastatu hor, ez da. Nik uste ere askotan oihartzuna dela ere garrantzitsua. Mileik esan dezake ez direla egon 30.000 hildako, baina zu juten baza Argentinara, egon ginela San Fermin 28-rekin, han kriston lana egin dute, kriston elkarteak daude eta errelato hori esango nuke argi dagoela gizarte horren artean eta badakite zer gertatu zen, orduan askotan ere beraiek hegemonia dute, komunikabideekin, eta bai, helarazten dute mezua, eta oihartzuna du, baina gero ze punturaino batzutan, hau da nire pedrada bat, baina. Begira, egingo dugu geldiune bat, zen esan dugu joera horiek gero etortzen direla Euskal Herrira, eta ikusiko dugu ze esaten den Iruñetako kalean, orduan entzungo ditugu orain kale horretak. Esanen nuke baietz, bai, dago. Gaur egun hori ikusten dugu guztiok, ez? Nik uste dut, jendea ez dakigula historia, hori da rolloa, no? Baina niri ustez, batez ere desinformazioarekin asko, ideia berriekin esan bezala
beraien ideiak edo beraientzako nola izen den historia kokatzen, ez? Eta beraien kokapena jartzen eta besteena baztertzen. Batzuk enkargatu dire orain arte, pues, gezurra eta olako gauza kontatzea. Haiek egiten dituzten ekintzekin, ez? Baita ere elkarrizketekin eta guztiekin, eta foroak eta guzti horrelako gauzekin erakartzen dute jendea eta hori. Eske oso zaila batez ere nire ustez dualitate batean bizi garelako eta azkenean ona edo txarrak ez batzuk esaten dute beraientzako onura dela eta beren historia egiazkoa dela edo hori dela historia eta bestek berdina, orduan nire ustez ez dago oso zaila izango litzake. Bueno, orain memoria historikarekin eta horako gauzekin, pues, bueno, egia batera behar da. Ikusi dugu zer dioten kale hotsek eta entzun ditugun hotsen artean batek zioen egiazkenean atera behar dela, ez, memoria historikoarengatik. Baino badugu memoria historikoa aitortzen duen lege bat eta hala eta guztiz ere dudan jartzen dira gauza asko eta oraindik baditugu egin beharrak, ez? Orain ikusi da adibidez hemen Iruñan Erorien monumentuarekin zelako eztabaida egon den, zuek nahiko aktibo egon zarete gertatu den honetan guztian, zein da zuen ikuspuntua gaiaren inguruan? Bueno, legeak. Bueno, legeak askotan gizartearen aldarrikapenen ondoren datoz, ez? Eta horren adierazle dira, nola hemen Nafarroan lehenengo senideak, aurrekariak izan ginen, hemen Nafarroak senideak hasi zirenean hildakoen bila eta hildakoak exhumatzen eta lurretik ateratzen, eta hori izan zen 70. hamarkadan. 2007. urtera arte ez dugu memoria historikoaren inguruko legerik izan, eta gainera niri iruditu zitzaidan erabat tamalgarria nola lege horrek bai jasartuak aitortzen zituen, baino ez zien inongo bestelako aitorpenik egiten, ez ekonomikorik, ez laguntzarik eskaintzen lurretik beren senideak ateratzeko. Nola ulertu daiteke, ia 100 urte beranduago, oraindikan senideak beren hildakoak lurretik atera ezin izana, ez? Eta hurrengoa 2022koa, duela pare bat urteko lege honek ez du hitz egiten biktimarioen inguruan. Biktimak aitortzen ditu, bai, baina biktimarioez borreroak ez ditu ez aipatu ere egiten. Eta historian, ez daude biktimarik biktimariorik gabe, eta gainera ez jasarpen ekonomikoaren inguruan ezer aipatzen, eta aipa dezaken gauza on bakarra da simbologia behintzat desagerrarazi behar dela. Eta ez gara hemen, Erorien monumentuarekin hori ere betetzeko gai. Eta hasten dira, ez dakit zer zirrikituak aipatzen, edo korapilo juridiko batean, nun besterik gabe lege aplikatuz gero, simbologia hori desagerrarazi behar da, azken batean memoria fascista betikotzen duen simbologia delako, eta oso mezu kaltegarria helarazten ari gatzaizkielako gure ondorengoei, ez baldin bagara, behintzat hori ikuspegi simboliko batetik, esparru guztietan eraitzi eta desagerrazi beharko genuke frankisten eta fascisten memoria, baina behintzat simbolikoki ere ez baldin bagara hortarako gai, ez? Bai, gehituko nuke ere 2022ko legeak zuela kendu amnistiaren legea eta adibidez egon diren saiakerak eta jarri diren salaketak krimen horiengatik erratu guztian atzera botatzen dituzte, amnistiaren lege bat hor dago, orduan ere egin zenean lege hori, ni baginen ere mugimenduan, eta entzungor egin zuten, elkartek esaten zutenarekin, adituek esaten zutenarekin, eta benetazko memoriaren lege bat egiteko. Eta, Erorien monumentuen inguruan, gai korapilatsua, nik ez dut ulertzen zergatik orain dela 6 hilabete balio zuena eta mahai gainean zegoena, zergatik egunez dago orduan.
esango nuke hor atzetik daudela gauza gehiago, nire iritzia, Ez dakiz esto politikoak dauden, baina, bueno, zurekin bat egiten du, legea betetzearena eta simbologiarena. Bestela, iruditzen zait, ez baldin bagara legea urria bada ere betetzeko gai, agerian uzten ari garela, botere demokratikoek duten gaitasun falta edo borondate falta, azken batean, frankismo soziologikoarekin behingoz apurtzeko. Eta nik uste dut denbora nahikoa igaro dela ja honezkero, horrekin behintzat apurtzeko bestela, lehenago bueltatuko dira, haiei aurre egin baino lehen, ez? Eta alde hortatik iruditzen zait oso simbolismoa zaratago doala, ez? Badela, botere demokratikoek berek ez dutela erramintarik beren legeak betetzeko, orduan ze demokrazia mota dau, ez? Inkluso lege honen kasuan ere, aipatu duzue, azkenean irabazi bakarretako bat izan dela simbologiaren kontu hau, eta inkluso horretan, iaz saiatu zen parlamentutik, diru laguntzak simbologiaren lege honen mende egotera uztea, eta UPNek, PPek eta Voxek baztertu zuten aukera hori eta ezezkoa eman zuten. Horrelako kasuetan, zer iristen zaie biktima izan diren pertsonen senidei, ez? Nola ikusten dute, nik uste dut ulergaitza dela gaur egun horrelako gauzak gertatzea, eta inkluso memoria historikoaren lege bat izanik, hain berria, ez nola horrelako gauza bat ez den aurre ikusi legea egiterako momentuan, eta nola bozkatu dezaketen ez UPNek, PPek eta Vox. Bueno, nik uste legeak egin dituztela, egin behar direlako, baina benetan aldatu nahi gabe, eta nik uste memoriaren legeak baditula gauza on batzuk, baina gehienak oso urriak geratzen direla. Eta esaten duzunarekin UPN-erena eta, nik uste ere badela ez dezela aldaketarik egon, frankismo soziologikoarena ere mantentzen dela. Beti egon dira hor, esango nuke, igual batzuetan ez berdin bozkatu dute edo hemen abstentzioa ez daki zer gai honetan, baina nik uste beti egon direla. Osa, badakigula, hauek kontra egin zuten 2003an ere Nafarroako foru legearen aurka. Beti egon dira edo zein neurriren aurka, eta estatu mailan 2007ko legea aurrera atera zenean, hurrengo gobernuak, Rajoy buru zelarik, bertan bera utzi zituen diru laguntza guztiak. Hor gogoan dut las indemnizaciones del abuelo, solo se acuerdan del abuelo, esaten zutenean dirua tartan zegoenean, ez zegoen dirurik, elkarte memorialistek jarraitu behar zuten estatuak egin beharko lukeen lan hori egiten, eta hala ere haiekin trufatzen, ez? Iraingarria izan dagoen jarrera, eta egun ere ikusten ditugu, egun ere beste erkidegotan, Vox eta PP dauden lekuetan, indargabetu nahi dituzte memoria historikoaren inguruko lege guztiak, edo simbolo frankistekin egite dutena da bien de interes kultural aitortu, eta horrela ez dute desagerrarazi nahi. Horregatik hemen dugu aintzindari izateko aukera, eta horregatik hemen hain garrantzitsua da ausartak izan daitezen. Eta aitzindariak izan garen bezala, desobiratzeetan, Mola eta Sanjurjorena ere, eta inbeste gauzetan. Hemen esan duzuenaren harira, asko interesatzen zai batez ere zure ikuspuntua, Aitor, zenezakit ze puntutaraino gertakari batetik urruntzeak laguntzen duen gertakari horren aitorpenera edo oztopo baten. Hemen oso berandu gabiltza, batez ere Espainiar estatuan, frankismoarekin zerikusia duten gertakariekin. Laguntzen du, orain testuingurua bestelakoa da, errazagoa, okerragoa. Gero ez da denbora gehiago, gero ez da zailago, testigantzan jasotzea, artxibetara jotzea, berez alrebez izan barko zen artxiboen kasuan, baina hemen ere badaude moduan.
Eta, bueno, esango nuke, memoria egitearena ariketa kolektibo bat dela, eta bueno, borondate politikoa behar dela orduan. Azkenen, nik uste relato hori esan genezakena, adibidez Euskal Herria mailan, memoria historikoan gertatu dena, nahiko relato potentea da, oinarrituta dago, egongo da negazionismoa, baina ez dakit nik uste gutxiago dagoela, orduan aitortzarako beharrezkoa da borondate politikoa. Denbora baino gehiago, gaurko testu inguruak lagundu beharko luke, irakasterako orduan laguntzen du horrek edo ez du laguntzen. Ze egoeran gaude gaur egun. Hombre, botere publikoek sustatzen dutenean horrelako edukiak, ezagutzak, horrek erabat laguntzen du. Hemen esate baterako, 2015-etik aurrera hasi ziren eskolazko memoriarekin eskolak sustatzen, nun Josefina Lamberto eta bestelako emakumeak eramaten zituzten eskoletara, beren historia kontatzeko, edo ezagutu ahal izan dituzte Nafarroan barna dauden memorialekuak, eta ezinbestekoa da historian sakontzea eta guri gertuko historia hortan hori ezagutzea, ez? Batetik lehen aipatutako enpatia sustatzeko eta historiaz ikasteko eta oraina ulertzeko eta aurrera egiteko. Eta zentzu hortan ikusten dut Nafarroan gauza interesgarri ugari egin direla memoria historikoaren esparruan, ez? Kultura espazioan, kulturan, El Drogasek egin zuen La Tierra está muerta, barrikadak kaleratutako La Tierra está muerta, horrek balio ditu testuliburu, 11 testuliburu bezain adina, ez? Eta gero elkarte memorialista ugari daude Nafarroa osoan, ez? Herri guztietan, Nafarroako Unibertsitate Publikoan bada talde potente bat, asfaldiko partez... Memoriaren funtsa egiten ditu lanketa potenteak. Lehenengo lege memoria historikoa izan zen hemen, Nafarroan 2003an estatukoa baino askoz lehenago, eta hortaz, esan bezala, izan gaitezen beste behin aintzindari, ez? Eta egin dizaiogun aurre fasismoari hemendik Nafarroatik. Eskerrik asko, desio eta itxaropen puntu horrekin geratuko gara, eta hurrengora arte aterpean ikusiko gara. Kamerak itzali bezain pronto, Aitor Garjonek eta Laura Perezek elkarrizketa prestatzeko egin duten gidoi banara jo dute. Biak kezkatuta daude, ez ote dugun errealitatea ilunegi irudikatu. Aterpean negazionismotik heldu baitiogu gaiari. Baina noraino dira sare sozialetako joera globalak euskal gizartearen erakusle? Laurak eta Aitorrek dagoeneko lorpen eta referente batzuk aipatzeko aukera izan dute. Memoria historikoaren lege eta hezkuntza programak, Josefina Lamberto edo El Drogas artistak besteak beste. Baina elkarrizketatuen horrietan beste asko ageri zaizkigu. Nafarroa 1936 itxaropenetik izura liburua, Nafarro Urraldetako memoria gune babestuak, Gorka Urbizu eta Fermin Valentzia abeslariak, Montxo Armendari zinemagilea, Elena Taberna idazlea edo Urtasun margolaria. Haientzako gure aitortzarik zintzoena. Hotzeta ez du